Kaixo, Elena. Arratsaldeon. Elena, sarreran Gugan proiektua aipatu dugu, baina zuk azalduko diguzu zer den Gugan. Guain pixka Maitanek esan duenarekin lotu dut, eta indiatzen nien sarrerokin, Gugan da Kristau Eskolak sortu duen proiektu bat, ikastetxetan ongizatea sustatzeko, eta ongizate horren sustraian emozioaren presentzia dago, egon beharko luke, eta hori zaintzeko, eta gure ikasleak batez ere ongizate personal, sozial eta akademikoan ezteko programa da. Eta zure ustez, zergatik, zertarako behar da Gugan bezalako proiektu bat? Maitanek ere aipatu duen bezala, azkenek urtetan ikusi ditugu, eta kezka handi bat egon da, baita ere ikastetxen inguruan, gehien bat haien eskola jazarpenarekin, ongizatearekin lotutakoak, baina guk ikusten ditugu azkenek urtetan, beste hainbat problematikare, ez dakit areagotzen edo, maiztasun handiagoz ikusten nahi gara, beste mota bateko ongizatearekin lotutako dinamikak, bai autolesioak, antsiedadeak, menpekotasunak, bai gailu digitalak diala. Orduan, gizarte mailan badago nolabait behar bat, eta hezkuntza munduak gizarteak aurra egiten duen baitan edo gizarten beharren baitan ere aurrera egin behar du, eta moldatu egin behar gara. Orduan, hori da gure apostua bai. Eta neurozientzian oinarritutako proiektu bat da, zer esan nahi du horrek, Elena? Neurozientziak ematen digu oinarri zientifiko bat eta laguntzen digu barruan ikusten ez dugun hori nolabait ulertzen da ikusten, ez? Orain arte, bai Maitanek esan duen bezala, adimen emozionalari buruz badabiltza urte batzuk ja entzuten, ez? Baina neurozientziak esaten diguna da, alde batetik, gure burmuinak bi alderdi dazkala, ez? Alderdi bat, burmuina beti pensamenduakin lotzen dugu, baina gure burmuinaren erdialdean gure alderdi emozionala dago. Eta gure alderdi kognitiboa funtzionatzen du emozioak uzten dionean. Orduan, gugera nolabait pensatzen duten gizaki emozionalak. Hori da gure oinarria. Orduan, gure emozioaren inguruko ikuspegia aldatu inbar degula esatzen digu neurozientziak, eta nolabait emozio horren kudeaketan dagoela ikusten ditugun ondo ez hoien arrazoia. Orduan, emozioak izan behar du ikasketa prozesuan beste pixu bat, beste ikuspegi bat, kognizioari garrantzi handia eman diogu, baina neurozientziak esaten diguna da, emozioak izugarrizko garrantzia dauka personen garapenean, eta horri kontu egin behar diogu. Eta beraz, izan daiteke zeuk aipatu dituzu, jazarpena, bullyinga, bazterkeriako joerak, jokabide horiei aurre egiteko tresna bat izan daiteke, Gugan? Bai, eta da jokabide horiek beste begi batzuekin ikusteko tresna. Lehen esaten dizuen neurozientziak laguntzen digula ulertzen gure burmuinan barruan zer gertatzen da, ez? Eta horrek ere laguntzen digu ulertzen jokabide horien atzean zer dago. Hau da, neurozientziak argi esaten digu jokabidetik haratago behiratu behar dugula. Eta ikusi behar dugula jokabide horren atzean zer dago, ez? Eta olako jokabideen atzean guk disruptiboak edo ikusten ditugunak egitan dia defentsa jokabideak. Hau da, gure alderdi emozionala dago gehien bat gure burua bai fisikoki, bai eta emozionalki, psikologikoki babesteko. Eta arrisku bat ikusten duenean, edo ondo ez bat dagonean, aktibatu egiten da, eta modu automatiko eta fisiologiko automatiko batean, olako jarrerak agertzen ditu babesteko, ez? Zer gertatzen da hori gertatzen da, gure alderdi kognitiboa, hau da, pentsatzeko, arrazoitzeko, erabakitzeko gaidana, desagertu egiten da, deskonektatu egiten da. Orduan, oso importantea da alde batetik hori bideratzeko ondo ulertzea, diagnostikon bat egitea hor zer gertatzen nahi da. Eta guk esaten duguna da, eta neurozientziak esaten diguna da, hor ondo ez emozional bat dagoela, eta nolabait emozioak kudeatzeko zailtasun bat. Orduan, Guganek nahi duna da, egoera horiek onbideratu bai, baina guretzako onbideratzea zer da, min emozional horretara iristea, eta baitare ikasleari kasu honetan erramintak ematea bere jokabideak kudeatu ahal izateko. Ikusten dugu hemen nola irudietan, ez da? Lau ikastetxetan, ez da? Kristau Eskolaren lau ikastetxetan proba pilotua egin duzu, zer moduz? Zer moduz joan dira? Egia esan, emaitzak oso esperantzagarriak dira, ikusten dugulako alde batetik, guretzako neurozientzia importantea da, evidentzia zientifiko bat ematen digulako, eta nolabait gaitasuna modu egoki batean jokatzeko eta gure programa planteatzeko, baina guretzako oso importantea zen gero printzipio horiek ikastetxe batera eraman ahal izatea, eta benetan ikustea, hau txertatu daiteke, egin daiteke, gure helburu akademikoak betetzen jarraitzen dugu, baina funtzionatzen du, ez? Eta ikusten duguna da,
tresna eraldatzailea dela. Emozioari atenditzea, emozioa zaintzea, eta gure adimen emozional horretan, kudeaketa horretan, eztea, benetan oso positiboa dela. Bai, personaren bakoitzaren ongizatetik hasita, baina harremanen mailan, gatazka mailan, eta baita ere badakigu, nolabait errendimendu akademikoan ere oso emaitza onak ematen ditula. Tresna eraldatzailea baita ikastetxeen irakasleen eguneroko lanean ere, ezta? Ze formazio jaso behar izan dute edo jasotzen ari dira zuen irakasleak? Hori da gure programaren muina, eta horregatik dator gugan, ez? Neurozientziak esaten digun beste gauza bat da, osasuntxu azteko, hau da, emozionaki osasuntxu ezteko, oinarrian dagona dirala harremanak, eta harreman horien kalidadea, hau da, ze binkulo ezartzen ditugun hezitzaileok ikasleekin, ez? Orduan, gure programaren muinean, da guain arte igual hainbeste zaindu ezan gauza bat, edo beti ikaslei heldu nahi horretan, ez gara konturatu lehendabizi irakasleekin hasi behar degula. Gu geutik hasi behar degula, oda gu handik, ez gure barruan dagonetik. Eta guretzako irakasleen formazioa eta hezkuntza komunitate osoaren formazioa oso garrantzitsua da, ze hezkuntza hezitzaileen konpetentzia sozio-emozional horien baitan, garatuko dituzte ikasleek ere behaien kompetentzia sozio-emozionalak. Orduan, formazioa jasotzen dute, neurozientziaren alderdia Karma Timoneda adituarekin lantzen dugu, Gironako Unibertsitateko aditua da, eta horretaz gain badute fundazio bat ere bai, zeinek eta ikastetxeekin zuzenean lan egiten duten. Guretzako oso importantea zen, ez bakarrik alderdi teoriko, baizik eta praktik hori ondo menperatzea. Eta, gure ikasleek formazio hori jasotzen dute, eta gero programa zabaltzen da ikastetxeko eremu guztietara. Ze emozioa ez da bakarrik adimen emozionala lantzen dugunean lantzen, baizik eta une oro gizaki emozionala gera, eta denbora guztian bizipen emozionala dauzkagu. Orduan oso importantea da ikuspegi global bat edukitzea eta ikastetxe osoko proiektu bat sortzea bai. Eta Elena, nola egiten da hau? Behin ja ikasleak aurrean daudela, nola gauzatzen da? Zer egiten da? Plano diferenteak daude. Esan bezala, garrantzitsuena irakaslearen edo hezitzailearen, guretzako hezitzaileak dira ikastetxe batean boltaka dabilen edozein persona, ez? Baita ere jantokiko langileak, garbitzaileak, hori da, ez? Eta familiak noski ere bai, ez? Guretzako oso importantea da, gugan bi plano edo bere izten ditu, alde batetik prebentzioa, eta bestetan esku hartze onbideratzaileak, edo esan dezagun horrelako problematika ikusten ditugunean, horri aurre egiteko programa. Importanteena prebentzioa da. Hau da, prebentzioari esker lortuko dugu horrelako ondo ez adierazten duten jokabideak gutxitzea. Eta prebentzio hori gehien bat datza irakaslearen lanketa horretan, irakasleak bere prozesu, hau da, burmuinaren funtzionamendua ulertzea, eta ikasleek ere txiki-txikitatik bere burmuinak nola funtzionatzen duen ulertzea, eta nolabait kudeaketa horretan lantzen jutea. Neurozientziak esaten digun beste oso punto garrantzitsua da, gure burmuina nolabait sortu egiten dela. Ez dela gero heldutan izango dugun bezala jaiotzen osatua, baizik eta gure esperientzien baitan osatzen juten den gauza badala. Orduan, ikastetxean denbora asko pasako dute eta oso importantea da alderdi emozional hori zaintzea. Eta jakitea ere adin bakoitzean, ume bakoitzari ze eskatu dizaiok egun. Ze gu jaiotzen genean alderdi emozionala besteik ezakagu, eta ez dakagu gaitasun fisiologikoa gure emozioak kudeatzeko. Hori 3 urtetatik aurrea lantzen juten da. Orduan, oso importantea da etapa bakoitzean irakasle jakitea ze eskatu eta nola sustatu kudeaketa hori, ez?